Save me. One more time. Al fin inyectatzen duzu egunen unian. Baina ezin igan txertatu ariuraren ezia. Sustituzioa ingaren mekarunetan. Save me. One more time. Dena hankaz gora joango balitz ere, beti legoke aukeraren bat bizirauteko. Hori darabilkit buruan Mark Singerren Dark Days dokumentala ikusi dudanetik. Mila bederatzireun eta 1989an izan zuen Singerrek filmeko protagonisten berri. Esan ziotenean bazegoela New Yorken leku bat lurraztian, Freedom Tunnel, eta han etzela hain gogorra dirurik, etxerik, jabetzarik gabe bizitzea. Homeless bat izatea alegia. Antolatutako komunitate bat zegoela, bizimodu lasaiagoa zeukatela itzalpe horretan, kaleko eguzkitan baino. Zer egingo Singerrek eta giza sator hoiek kamerarekin grabatu. Pieza harrigarria aterako zaio. Harrigarria abia puntuak kontrakoa pentsarazi badazake ere, protagonisten egunerokoa ez baita goiko mundukoen oso diferentea. Dirua irabazteko lan egin behar dute, janaria prestatzen ikusiko ditugu, etxea garbitzen, lagun artean. Diferentea ez da zer egiten duten, nola egiten duten baizik. Baina hizketan entzuten dituzu eta zuretik hain urrun dagoen muturreko bizimodu hori hurbileko egiten zaizu. Singerrek ez baitu bilatzen tuneleko biztanleenganako errukirik sentiaraztea. Ez, noski, ez nintzateke inoiz horrelako baldintzetan biziko, aukeratzerik izango banu. Baina gauzak nola duden ikusirik, aukeratzeko posibilitateak geroz eta mehar, ilun eta laburragoak direla kontuan hartuta, ez da txarra jabetzea baldintza putapenagarrienetan ere, komunitate zentzuari eutxiz gero, bizitzen segi daitekeela. Eta gainera, ez dugu, edo bon, laspero dut behintzat, estoldetara bizitzea joan beharko, ez da? Like they say, more money, more money, more money, and more motherfucking money.